zue biztuteko dauz, batzuk errezabak, beste batzuk baino. Baina, papel zatitxu, papel asko ziren egon ze, periodikorik gauk kendu neukik esan dago, ez da igual egon zat, periodikoen. Hemen mungin, non egongo zan igual, baina. Esan egongo, igual. Baina, otatxuek eta eukiten egin zuen ziketute, azikeria emoteko zueri. Eta gero jazikeria emon ezkera dela. Baina, zenbe piderrez, geugian berearek, hilentiek sartu, eta gero arek ez tira matetan bat. Eta itxi bertan eta urgo gunean zuea da, rasea, no? Urgo gunean bere. Orduan ezen duen amataten gauetan beko zueko zera? Garraspa dau ez, Claro. Garraspa dau, bai, ostantziana, hola, badau hilentie, hilentiek garrek izte behiten lagundu egiten duarek. Bai. Eta urrungo gunean bere... Bai. Eta holan burutxak eta holan bere horrek bere honak izeten dire, ez da? Onak izietan ziren burutxak, bai. Onak izietan ziren zue mistuteko. Bai. Eta pinu bolak eta holan bere batzen zen du esan? Bai, horreko intzurauko bat ire bai horrek. Claro, lehela usu ondenporan pinurik bezan egon gondino igual, ez da? Otea egon zan orduen, degurre bere bai. Preparate okitxe ginen degureko zen, neguen biditzarrak egoten ziren, eta... Bai, basora joteko txarto, ez da? Txarto, zean danak ebiltzen ziren leku bitetik eta basatzak egoten ziren. Claro, estradak izango ziren orduan, ez da? Estradak.